Sormena oso fenomeno konplexua da, hamarkada askotan ikertua izan den zerbait da, eta autoeraginkortasun sortzailea izango litzateke pertsona batek bere sormen gaitasunaren gainean duen pertzepzioa edo konfiantza maila. Lan munduan sormena zenbat baloratzen den ikusita, hezkuntza sistemak badauka erronka handi bat ikasleen autoeraginkortasun sortzailea sustatzen. Ikerketek gainera erakutsi dute badagoela tendentzia oso nabari bat, ikasleen autoeraginkortasun sortzaileak hezkuntza sistemaren lehenengo etapetan oso altuak direla erakusten dutenak, baina gero urteen poderioz eta hezkuntza sisteman aurrera egin ahala, ikusten da nola maila horiek asko jaisten diren. Orduan, estrategia desberdinak daude ikasleen sormenaren gaineko pertzepzio horiek areagotzeko, eta haietako bat da design thinkinga. Design thinkinga asko lotzen da koloretako postitak erabiltzearekin, baina ez da bakarrik hori. Design thinkinga da Stanfordeko unibertsitatean jaiotzen den prozesu bat, eta helburua da beti design thinkingean erabiltzaile bat erdigunean jarrita bere beharrak aztertu eta soluzio berritzaile bat ematea. Autoeraginkortasun sortzaileak duen garrantziaz jabetuta guk Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean diseinatu genuen duela hainbat ikasturte modulu bat, formatu eta eduki berriak izenekoa, modulu hori design thinking metodologian edo prozesuan oinarrituta zegoen, ikusi nahi genuen ea honek modu positiboan inpaktatzen zuen edo eragiten zuen euren sormenaren gaineko pertzepzioan. Orduan ikusi dugu autoeraginkortasun sortzailearen hainbat dimentsioetan modu positiboan eragiten duela, eta modulu honetatik pasatzen diren ikasleek beraien buruak sortzaileago ikusten dituztela hein batean. Etorkizunari begira argi daukagu zein den gure egitekoa edo gure erronka handiena. Ikasleak lagundu nahi ditugu sortzaileago izaten eta euren buruak sortzaileago sentitzen. Zergatik gizarteak pertsona eta profesional sortzaileak beharko dituelako.